zen lehenengo sektoreari begira eta hirugarren sektoreari begira, ezta? Hirugarren sektorea merkatzentza eta hostelaritza eta turismoa sartuta, ez? Horren, lehenengo sektoreari erantzute hortan, ikusi izan, helburu nagusi izan gertzela, herrian jarduera ekonomikoa sustatzea. Jarduera ekonomikoa sustatu, enplegua, dagoen enplegua mantenduz, eta enplegu berreza saiatzen gara lurraldearen ezagutza zehatza konpartitzen lurraldeko hainbat eragileekin eta guzti hori, ba bueno, horren inguruko ikuspegi panoramiko hori eskaintzen diogu ba departamentu ezberdinei eta zuzendaritza ezberdinei, ez? Eta hori Mutrikoko kasuan izango litzake, bere izitasuna izango litzake, ba ertzean egonda, ba itsaskiei ere nolabaiteko aukera ematea. Eta baita ere, itsaskiek eta barazkiak eta hor egon itezken kombinazio desberdinak baita ere aurrera eta investigatzeko eta aurrera proiektu berriak eta produktu berriak lantzeko aukera emango dutelako. Pixka bat, hortik dihoa proiektua, lehen esan duten bezala lurraldean banatua, publikoak izatea nahi dugu ze hauek, instalazio hauek, zerbitzu publiko bezala. Bestalde, ekoizle, bakoitzak bere behar produzitzen duena eraldatu ahal izateko izango liake instalazio hauek, koordinatuak egon beharko luteke alkarren artean, bai teknologia aldetik eta prozesoak bakoitzetan egiten den aurrera pena bat besteari pasatzeko. Bueno, produktu hori merkatu duratzerakoan, baserritara kontrol gehiago izatea baita ere, ez dauka premura hori ba, saltzeko produktu hori, ez? Eta, baina gertatzen dena da baita ere, bueno, Gipuzko osoan eta baita ere gure eskualdean, ahulezi nabarmena da sektorean bai eraldatzea eta baita ere merkaturatzerako orduan, ez? Da honelako proiektu bate nolabait ere hori albideratuko du, ez? Esplotazio txikiak edo baserri txiki horiek transformatu ahal izatea beraien produktua. Gipuzko osoan bai, baina gure eskualdean ere ezaugarria hori da. Ustiapen gehienak oso tamaina txikikoa dira, horrek ekartzen duena da